Berritxiki infernua hondiko zebrabide kapituluan gaur anotako zebrabide diagonala. Eta baita ere anoetan aurkitzen da trenbidera daraman zebrabidea. Baina, anotan pasiatzek abizala tontamendian euria ziduta guazen, nun baten estaltzea. Ojo al Cristo, Cheyenne Radical Salon. Honea sartzeko ondo prepatuta, etorri behar da, Hau da, soinu hau. Tentzia bado pizkat? Bai, motel, bai, enduko iu. Bueno, Mikel, hementxe juntatuko bi bideon atar. Bai. Mikel eta Mikel, urte askotako. Berdin. Momentu bai, elkarrezketa iteko? Bai, motel. Eseriko hementxe? Ontua, bai, atako nau. Bueno, kategoria, hementxe. Anotako bakeruen tabernan, xerifa eta marxala bezala. Bueno, hementxe gaude, Mikel eta Mikel. Mikel Bagadi eta Mikel... Palomino. Palomino. Nun gaude? Ba, Cheyennen. Cheyennen da anotako rektan dagoen taberna berezi bat. Bai, guztez du, hemen lokalan lan, oeste bezala. Impresionantia da, zatik Cheyennen sartzea eta ematen zu, bakeroen filme batean zaudela, edo westerreko Ameriketako taberna badala, riflek eta kalaberak eta dena. Oso ondo ambientatuta dagoela esan daiteke, ezta? Bai. Eta zuemen lanean, Mikel? Bai. Zenba denbora? 3 urteia. Bastante denbora da, ezta? Bai. Matrimonio batega baino denbora gehiago, 3 urte. Bai, batzu baino gehiago, bai. Mikel, eta hemenik ze gustatzen zaizu, Cheyennetik? Azkenean estiloko musika jartzen dozake. Importantia. Zatik, zu, Mikel, Palomino, heavy jasea. Bai. Eta hemen musika heavy jartzen duzu. Bai. Testament, Tantra, Slayer, Pantera, Iron Maiden, Motorhead, ACDC... Metallica? Ez. Adiós. Los vendidos del metal. No, Metallica salía etzea, ¿está, Mikel? Ez. Bi alizarte urtean bakarri hemen. Kliente bati da, porque me da la chapa todo el año. Bakizue Cheyenne etorri ezkio, Metallica, etzazue eskatu. Eta, zu, egia zen, behin edo bestetan ikusi izan dituzu, heavy bulla itzen da, nahiko ongi ateratzen zaizu. Egingo zenuke, bulla txiki bat? Venga, vale. Toma, hostia, ona. Etxe goiela, grito heavy, ona. Oin, zuka egin dezuta, nahi tokatzen zaite, bai? Venga, vale. A ver. Uste telebista nobeto zauela, Bai, ez da. Eszenario baina. Eszenario batetik bota ingo lirateke. Palomino, gauza bat, ez tarretxe bexat, urrat intzeita, urpiskate badakazu edo? Hemen urik ez diu serbitzen, izan ezkeo. Odia. Zerbeza tope. Zerbeza tope? Bueno, zerbezatxo bateo, zurito bateo eskartuko nizuk, Bai, zurita, takoi. Hoi da, bueno, argi ba. Oazen ba, hemen Cheyeneko zuritoa probatzea. Bueno, Miguel, ahí va, kontzertu maketa jo, anetako zuritua. Mek hauen diola. Baina, uksi hostia. Zer dau, motu ontzako galoia o ze kristo? Nik gura pixkat eskatu dizu zuritua, baina, hostia, anotako zurituak, ikusi Cheyeneko zurituak. Nik hau, zuatik, Miguel. Urte askotako. Jarra. Hau bukatzeko programa osua pasako zaigu, Mikel? Ba. Ja. Hostia, ahí. Bueno, bulla heavy jaztaki, baina nik korroska darra boltako nuke. Bai. Beze, aizatuta, meko. Hau bultzateko base pixkat dimerko ju. Cheyeneko bokallo estrella entako. Cheyeneko bokallo estrella, ojo al Cristo. Hortako trailerra bara lezu? Vale. Bueno, zuritua hau banima da, izangotea bokallo estrella. Bueno, Miguel. Mek hauen zuz. Bendeu. Hostias, Bokata Cheyenne. Bokata Cheyenne, honez zer dara, ma, Mikel? Albondiak, patata eta salsa brava. Eta salsa brava. Pusketa jamarko du. Pusketa jamarko du, ez da? Elkarren artien hementxe. Ai, da, Dios. Hala. Maskarinak endu behar. Maskarinak jateko, bai, nahiko lan bestela. Bueno, Mikel, hementxe, amaitzeko, txin zurekin, plazer bat, zurekin egotia eta hementxe aurkitzia. Gora Cheyenne, gora Mikel Palomino, gora Anota, eta askanoko bulia ingo deu. 1, 2, eta 3.
Hala, venga. Barruan jo. Txin-txin. Bueno, Mikel, fenomeno, Palomino. Bueno, hemen txedauko Mikel Palomino, Bilabonotarra jaiotzez, baino, lanbidez anotarra. Koldo, hemen txedao Burniaroko beste aztarna. Zatik, Mikele baino metal gehiago bihotzien inonek ez darama. Naiz da taberna ere izan, gehiena interesatza zainzuna da, metalan konbenilua. Hoi da. Bueno, lehen zuaitzek maitekin likido pila arrandu, baino, hostias, bi Mikeleke hemenean dute, zurito txikila. Imaginatu txeienen zuritua olako banima, kainan olako izangoan. Agustina, kanpa jartu buelta eman da zerbeza bete. Eta ikusi zuek geho bokadilua haze albondigak, Juan Karren seboko pelota baino asko zaundiguak. Impresionantia. Txeien, ikusi zue, moteruen taberna. Moteruak txeienea joaten badia, Los Ángeles del Infierno. Pelotarik txeienea joaten badia, El Ángelus del Infierno. Eskarrik oso, Mikel.